Uste dut hezkuntzan denbora galtze izugarria izan dugula azken urteotan, eta nik hori eskatuko nioke, ez da berreskuratzeko, gure hezkuntza hobetzeko badu premiarik eta. Bere irakaslea da, hezkuntza mundutik dator, eta nik uste dut persona aproposa dela hezkuntza hobetzeko. Indarrik baldin badauka eta adostasunik baldin badauka, eta beste guztion laguntzaz, zergatik ez, ezta? Nik uste dut horrelako jendearen eskasian gaudela, ezta? Jende serioa, langilea, konprometitua, beharko du baita ere, akordiorako trebezia. Eta, bueno, hemen ez da izaten alako aspalditik ez dago alako erabateko maioriarik, ez? Eta orduan, segurasko hori, egin beharko du, lan egin beharko du besteekin batera, adostasunetara iritsiz. Eta hori berez ez da txarra, nik uste dut hori balio badela, baina postuko nintzateke nahiko indarrik aterako balu.